Colwill, Fofana eta Lacroix fitxaketetako bat. Jo Mikel Aranburu eskuinetik, Erne, Jon Martin eta Luken Beitia. Erdiko atzelari oso batean, Barrenetxea bestean eta Ori Oskarson izango da jokalarik aurre. Eta hartzerako orduan da bizka bat egartu den, da Jesus, berrogei bat kontatu ditut. Eta. Berrogei jokalari daude. A ber. Interesgarriare, Venezuela... Lesio batekin etorri zen, lesio hori ondo zendatu gabe, nik uste dut aurre denboraldi egin gabe. Naief Ager, erori eta ikusi behar. Realak Castelloren aurka, Castello lehen mailara igotzeko zorian izan zen, playoffetan geratu zen, bide urteko lepotik burua esan daiteke alde horretatik eta gaur, baina joan zen denboraldian ligan, bide atzean Wesley Fofana, zituen Chelseak, joan zen denboraldian, Brighton taldetik dipini beharko litzake, ez dute denak batera bukatzeko. Ezin dezuna da, guk egun batean bidea egiten, Gonzalo Guedes, min hartuta, eta Colwill, arrobiko jokalaria, Wesley Fofanak, beste erdiraketa bat egin du talde. Erne aukera Oskarsonek, errekortea, eta demoraldik gora beratzua, baina ala ere bederatzi gol egin zituen ligan. Ez da marka makala, eta aste asko, Caicedo, Colwill ekatzera, erdigunean beti bezala Moises Caicedo azaldu da. Caicedo, Lacroix, baloi hori, eta gero buruz-burukoak antolatu, ez? Eta buruz-buruko horietan beti atzean Lacroix egokia izan eta azkenean hortxe amaitu da Realaren alegin. Zentasun handiarekin jokatzen Chelsea, gaur puntuak ez daude jokoa. Du berdintzeko gola lehen zatia amaitze arden honetan. Ezkerrez gaina, nik uste dut ondokatia du oinetan, baina bueno, holako arrisko hondirik sortu gabe. Gola egin du egia da. Atzean Lacroix, eta horretin da ez da txarra hori. Hortxe, Cole Palmerrek egin du alegina hasi da bigarren zatia Stamford Bridgeen, Iago Barrasaterekin, Reala ere hemen izan zen. Alemaniarrak, erabaki horiekin. Beste txekiar bat, Wolverhamptonen ari dena, baina lehen esan duguna bigarren mailak. Horiarekin Chelsea, zelai erdian. Pase atzera, Wesley Fofanak, Lacroix, lehen jardunaldian Espainiako ligan, erabaki bat hartzeko, ligak horrelako gauza dauzka. Lacroix, pase agarrutik, eta horregatik fitxatu du Liverpoolek eta horiek guztiak egiten du, baina zirrikituak aurkiten hasi dira ez Chelseako jokalariak.